Iepa lagunok ongi etorri gaztetzeko kanalera ongi etorri Garzander honetara eta gaur gainak gainera egun berezia da. Gaur bigarren mundu desembarkoa gertatu zelako eta gertaren ondorioz aliatuek aurrera egin zuten eta Alemania iritsi ziren, baina horrek ez du esan nahi batailari baten aritzen zena, baina bai udari eragin zion izan zen erar batzera adibidez estatuako tankeekin dizkio dela jarri, beraz gertaiteke gidapena apur bat traketxe izatea. Eta bueno, gaur egon beharko litzateke momentu berezi bat. Hau gertatu ahal izateko
aurreko partidan nahiko txartu basatu genuen. Beraz aurreko